Última jornada en este Festival de Cine de San Sebastián, que la verdad que se ha pasado volando. El tiempo pasa muy rápido cuando uno lo pasa bien y uno lo pasa muy bien en una sala de cine. Última jornada, últimas alfombras rojas, últimas imágenes, últimas fotografías, últimas sensaciones, penúltimas sonrisas, y yo me he propuesto hoy ver esta alfombra roja, la última, la de la gala de clausura, aquí, con toda esta gente que es la que de verdad da sentido también a un festival de cine, demostrando día tras día su pasión por el cine y su amor por este arte. Muchas gracias. Gracias. Arranca la gala de clausura. Hasta ahora ha funcionado y de repente, ahora sí. Bigarren eta hauek dira, eta todo volumena, vale. Somos torpes. El festival nos viene grande, es evidente. Vale, es que... Entonces hacemos el triunfado. As times weren't easy for none of us. In the news I only heard some crimes of rats, with no one's ways to hold, just some cigarettes and alcohol and the night shouting your name. Why should I hate you after all this time? Why should I give my hand to you when you left me behind? Would you come again just for this last dance? Would you come again just for this last dance? And I'm waiting for some summer sun in spring, 'cause I'm tired of so many salty rains. And I'm waiting for some summer sun in spring, 'cause I'm tired of so many salty rains. Would you come again? And I'm waiting for some summer sun and spring, 'cause I'm tired of so many salty rains. And I'm waiting for some summer sun and spring, 'cause I'm tired of so many salty rains. 'Cause I'm tired of so many salty rains.
Gabon eta ongi etorri. Gabon, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zinemaldiaren 71. edizionen itxierara gurekin etortzeagatik. Eta ez negarrik egin. Ze datorren urtean, datorren edizioan hobeak izango gara. Hobeak eta handiagoak. Helduagoak esan nahiko duzu. Bai. Baina handiagoak ere bai. Adinez edo gerrikoetaz ari zara? Biak. Pero mayores sobre todo por todo lo que nos ha enseñado este cine, que nos ha mostrado la importancia... Zinemonek erakutsi digu ze garrantzia duen borroka egitea aurre iritzien kontra. Eta posible diren baina komeni ez diren maitasunak zentzurari gabeko sorkuntza. Burtsan kotizatzen ez duen askatasuna. Eta utopia jasangarriak. Film batzuk gainetik pasatu zaizkigu. Beste batzuk ondotik pasatu zaizkigu. Beste batzuek paso egin digute. Bai, baina dena pasatzen da eta dena iristen da. Beraz, pasa gaitezen edizionen palmaresera. Guazen! Hasieratik hasiko gara, guztiaren jatorritik. Nest Mediapro Estudio sarirako hautagai diren film laburrak zuzendu dituzten zinema ikasleengandik. Aurten aipamen berezi badago, Entre les autrentzat Marie Palisena, eta saria Neal Biasentza da Ama Kikata filmagatik. Txalo ebero bat. Industriaren sariak, ala nola garatzen ari diren proiektuetarako Europa Latinoamerika koprodukzio foroaren sariak edota postprodukzio fasean dauden filmetako WIP Europa eta WIP Latam sariak joan den asteazkenean eman ziren eta bertan izan ginen irudietan kontatzeko. Ikusmira Bariak has been a dream. Muchas gracias al jurado y a todo el festival. No, pues nos da mucha emoción, muchas gracias. Premio de la industria WIP Europa, concedido por Best Digital, Beating Pictures, Deluxe Content Service Spain, Dolby Iberia, Laser Film Cine y Video, Nephilim Producciones y No Problem Sonido. Consiste en la postproducción de una película hasta un DCP subtitulado en inglés y español y su distribución en España. Incredible. El premio Ejeda Platino Industria al mejor WIP Latam, otorgado por Ejeda, Sociedad de Servicio de los Productores Audiovisuales. Premio dotado con 30.000 euros para el productor mayoritario de la película ganadora. El premio de la industria WIP Latam, concedido por las empresas Best Digital, Deluxe Content Service Spain, Dolby Iberia, Laser Film Cine y Video, Nephilim Producciones, No Problem Sonido y Sherlock Films. Consiste en la postproducción de una película hasta un DCP subtitulado en inglés y su distribución en España. Los domingos mueren más personas de allá, ¿sabes? El cine argentino está en un momento muy delicado y para nosotros es doblemente importante apoyarlos de acá. Espainiako lankidetzaren sariaren hautagai dira sai ofizialean, New Directors sailean edo Horizontes Latino sailean bildutako film Iberoamerikarren artean giza eskubideen alde egiten duten guztiak. Saria entregatzeko gurekin da Santiago Herrero. Mila esker. Buenas noches. Gabon. A tus amigos. Gabon. Sé que estás por ahí. Badakit hor zaudetela laguna. Historiozi raragarri bat erakusteagatik, estereotipoak hausteagatik eta gizarte anitzek elkar nola berasten duten erakusteagatik, musikaren hizkuntza unibertsalaren bitartez. Giza garapenari emandako saria, Espainiaren kidetzen saria, La Estrella Azul, de Blue Star entzada, Javier Maziperena.
Bueno, eskerrik asko, egia esan, AFIP-i mila esker sariagatik. Uste dut oso ondo datorrela, bat datorrela gure filmarekin, ze gure filma, lankidetza filma da hasiera bukaera arte, eta eskerrak beraz sariagatik, eta ekoizle guztiei, eta baita ere erakunde guztiei, filma egiten lagundu digutenei, Aleka, Linka, eta baita ere Televisión Espainolari, eta hainbat erakunderi eskualdeko gobernuei, bitokitan lagundu digutenei, Araigoiko gobernua, Zaragozako udaletxea, eta Argentinako Santiagoko udalari, Eurimas, Ibermedia, beraiek gabe ezin izango genuen film hau egin, beraz, lankidetza handia izan da film honetan. Bai, besterik gabe, mila esker talde guztiei, bai Argentinan eta bai Espainian, beraiek gabe ezin izango genuen aurrera atera. Eta herritarrei ere bai, alde guztietako herritarrei film honek izan duen periplo, luze horrekin beti sinertsi egin dute proiektuan ulertu dutelako, berre kontatuko zuen historia beraiena zela ere bai, beraz eskerrik asko. Gure filmak kontatzen du Mauricio Aznarren historioa, nik ez dut kasualitatetan sinisten duela 23 urte, gaurko gunean zendu zen. Eta berak anahitasun amets bat zuen Latinoamerikakin, eta osatu gabe gelditu zen bere heriotza goiztiarragatik, eta film honekin hori bete nahi dugu. Eta honek erakusten du bideo honetegoa zela. Datorren urtean filma hor dagonean pantailetan ikustera joan zaiteztela animatzen zaituztet. Oztopo diskriminatzaileak ezabatzen laguntzeko, gizarteratzea eta laneratzea sustatzeko, aukera berdintasuna errazteko ere bai, RTV-ek beste begirada saria sortu zuen, emakumeen munduari buruzko begirada bat, baina ez hori bakarrik, ez emakumeak bakarrik. Txelo Loureiro eta Ane Abalde ditugu hemen saria emateko. Bere edertasun poetikoagatik eta erakusten duen eta epaitzen ez duen kamera baten tresna bakarrarekin amatasun desberdinak erakusteko gaitasunagatik nabarmentzen den filma delako. Beste begirada sariak epaimaiak erabaki du aipamen berezia Raven Johnsonen All These Roads Taste of Salt filmari ematea. Eta orain sariarekin goaz, beste saria. Azpimarratzekoa da ekoizpen biribila dela, eta bi emakume gazte kontra duten ingurune batean egiten duten bizibidaia erakusten dugu. Jarrera primarioei aurre egiteko adorea aurkituz. Horregatik epaimaiak RTV beste begirada saria Kitty Greenen The Royal Hotel filmari eman dio. Saria jasoko du Patricia Comasek, Plins eta Pindikulasen banatzailea, beste begirada saria. Eskerrik asko. Buenas noches a todos. Gabon denoi. A todas. Muchas gracias. Eskerrik asko. Quiero dedicar este premio saria hau eskaini nahi diot bereziki Radio Televisión Espainolari, nire anaiari, nire aizpari hemen dagoena nirekin, ore handia da gaur hemen egotea eta saria hau jasotzea pertsona hauengandik. Eskerrak eman nahi dizkiogu lehenik eta behin zinemaldiari aukera eman digulako film hau hemen izateko. Guretzat
lehen aldiz, eta eskerrak bereziki epaimahaiari hautatu gaituztelako, eta Kitty Greenen noski talentu handia duen zuzendaria baita. Oso film berezia egin du The Royal Hotel, espero du denak filma ikustera joango zaretela, eta baita ere eskerrak bereziki publikoari film guztietara edo pase guztietara joan delako, baita ere prentsari, epaimahaiari, baita ere lagundu diguten pertsona guztiei. Guretzat, honek itzikatu bultzatu egiten gaitu ekoiztetxe independente gisa filmen alde lan egiteko. Beraz, eskerrik asko industriari eta denoi. Eusko Label saria jasotzeko mikro labur honenari produktua bultzatzen duena eta jasangarritasuna bultzatzen duena arrantzan eta nekazaritzan Frédéric Boyer dugu gurekin. Gabon, dos premios Eusko Label. Bi sari dira, bigarren Eusko Label saria modu errezean narratzen duelako kontakizuna. Hau da, 73 urtez aita semeak egindako lana, konturatzen dira dena aldatu dela eta arazo bat dagoela. Hau da, urik gabe ez dagoela bizitzarik. Bigarren Eusko Label saria Soro Bordarentza da, Paolo Tizonen filma. Eta Eusko Label lehen saria Eusko Labelen helburua betetzeagatik eta balioak, artzantzaren balioak goratzeagatik, neolitikotik eta tradizioaren balioa erakusteagatik eta baita ere euskal kulturari emandako bultzagatik. Hau da, dena emakume batek kontatzen du, gizarte matriarkal bat islatzen du. Eta Eusko Labelen saria latxa lanarentzat da Mikel Urreta Bizkaiarena. Saria emango du Oiana Gantzerain Santxok Euskal Sagardoa ekoiztetxekoa. Eskerrik asko Eusko Labeleri, eskerrik asko Rosari, eskerrik asko Inigo Segerrei eta batez ere sektoreari. Gazta egiten duenei. Muchas gracias a todo al cinema. Eskerrik asko zinemaliari eta batez ere sektore honi hain gauza goxoak egiten baititu gazta, latxa gazta bezala. Gastronomia eta zinema ez dira soilik gure barnean elkartu egunotan. Kombinazio paregabea, alajaina. Film luzeak, hitzaldiak eta afari tematikoak bildu dituen sail baten protagonistak ere izan dira. Gustura sarituko genituzke artea izan diren afari horiek. Oraingoz konformatu egin beharko dugu. Jose Maria Goenaga zuzendarita Gido Igileari sail honetako film honenaren kulinari zinemasari emateko gurekin bat egin dezala eskatzearekin. Gabon denoi. Irakurtzen aurretik, agur bat, Sebastián Esariko epaimahaikideei, que también ha sido jurado del premio Sebastián. Baita ere Sebastianeko epaimahaikideko kide izan direnek. Eta ja kulinarin zentratuz pixka bat. Kulinarin ja pixka zentratzen, hauek dira arrazoiak. Zuzendariak sukaldaritzarekiko duen miresmena transmititzeko izan duen gaitasunagatik.
Filmak oroimen bisualak sortzen ditu eta horiek luzaroan irauten dute ikusleen iruditerian. Gastronomia irudikatzeko modua berrasmatu du, gorenera eramaten saiatu da eta eremu intelektual eta filosofiko batean sartu da. Pertsonaien arteko harreman afektiboan nola esploratzen duen ere baloratu da, elkarrizketaren eta isiluneen artean, begiraden eta poesiaren artean. Epaimahaiak erabaki du, Tran Anjunen La Pasión de Dodin Buffon, A Fuego Lento, saritzea. Eta saria jasotzeko gurekin dago Tran Anjun. Bonsoir, merci beaucoup. Gabon, eskerrik asko, eskerrak eman nahi dizkiot epaimahaiari, sari honengatik. Eta benetan sari handia da eta izugarri baloratzen du, nik uste dut zinemagile baten bizitzan, edo zuzendari baten bizitzan, behin bakarrik lortu daiteke engan garrantzitsua. Nik dena eman dut film honengatik sari hau eskaini nahi diot Pierre Gagneri, hemen aretoan dagoena gure artean. Berak eman dio edertasun guztia film honi, berak eman dio Frantziako sukaldaritzaren edertasuna film honi, eskerrik asko ere ekoizleari Olivier Del Bosque eta nire emazteari ere berak inspiratu bainau film hau egiteko, bai, maitasun horretatik datorkit inspirazioa, eta horregatik film hau eskaintzen diot emazteari. Zinemaldiko edozein saietan mundu mailan estreinatutako euskal film onenaren euskal zinemaren irizar saria iragartzeko, Telmo Irureta, Kristina Zorita eta Mikel Elanda epaimahaikideak ditugu. Zinemak eskaintzen dituen baliabideak mimoz lantzeagatik, pazientzia, dedikazio eta lan finaren eredu gabia delako, eta denbora zein espazioaren nozioa eraldatzeko gaitasunagatik, finean zinema artelan bat delako. Epaimahaiak erabaki du, iritza saria, Isabel Erregearen El sueño de la sultana Mametxa filmari ematea. Saria jasoko dute Isabel Ergerak, Diego Ergerak eta Txelo Loureiro. Mila esker, primeramente, a los productores... Eskerrik asko lehenik eta behin ekoizleei hain proiektu arriskutsuari lagundu ziotelako eta utzi digutelako lana egiten nahi genuen bezala Diego, Txelo, Iban, Mariano eta Fabian, Jamari ere bai, nirekin batera tortzeagatik bidaia honetan, bidaiaren erdia izateagatik bestela enintzateken gai izango, eta zuekin partekatu nahi dut, liburu aurkitu nuen lehen aldian nire amona etorri zitzaidan gogora, nire ama eta ondoren etorreko diren guztiak, nire lan hau eskinen nahi dien, nire adiskidei, nire lenguzuei, marrazkilariei, lagundu diguten pertsona guztiei ametsau egia egiten.
Eskerrik asko. Benetan amets sinestezina izan da luzea, ia 10 urte izan dira gure bidaia honetan. Eta gainera jende zoragarria izan dugu inguruan komunitate askotan Euskadi, Galiziako jendea, Madrilgoa, Extremadurakoa, Alemaniako jendeak ere lagundu digute film hau egiten. Gainera emakume asko parte hartu dute profesional bikainak eta espero dezagun ondar ale bat izango dela mundu berdinzaleago bat egiteko eta hemen inklusio eunekoa bete dugu gutxienez orain. Zorionak, ya no tenemos nada más para vosotros. Zorionak, ja ez dugu besterik zuentzat. Europako film onenaren publikoaren saria ikusentzulek berriro bete dituzte zinemaretoak goizeko 8:00 aurrera. Hau da, makarrekin begietan film azpitituludunen saioetarako sariak iragarrita emateko Clare Galle eta Julio Peña ditugu. Gabon. Europako film onenaren saria Io Kapitanorentzat da Mateo Garronek zuzendua. Ciao a tutti. Je suis vraiment content trop si privé. Oso pozik sentitzen naiz hemen egoteaz eta sari hau jasotzeaz. Vraiment, c'est la première fois que je filme. Te film bi jelenas experience bu bari. Hau da, lehen aldia, horrelako esperientzia bat izaten dudana, hau da, lehen aldia film bat egiten dudana. Eta noski eskerrak eman nahi dizkiot Mateo Garroneri zuzendariari. Oso pozik gaude hemen egoteaz. Hello, ladies and gentlemen. Gabon, jaun Andreak. Bai, oso pozik gaude hemen egoteaz. Hau da nire lehen filma. Du coup, c'est un plaisir vraiment de représenter li nga xamante moom mooy immigrant li ñuy dund. Donc vraiment c'est atsegin handia da eta ore handia da migratzaile guztien ordezkari xa egotea hemen benetan unkituta nago. Eta egia esan azu egin zait esan nahi nuena. Quiere que el mundo entero sepa y vea las otras realidades que pasan en otra parte del mundo. Te digo todas las gracias que existen. Eskerrak denoi. Oso pozik gaude hemen egoteaz. Dena edonon aldi berean egin ondoren, ezin zion utzi Donostiara lehenbiziko zetortzeari. Film honenaren publikoaren saria entregatzeko, non nahikotasuna bizimodu eta liuramendua zigilu pertsonal bihurtu dituen emakume bat dugu gurekin. Estefani Su, aktorea. Publikoen saria film honenarentzat La Sociedad de la Nieve filmarentzat da Juan Antonio Bayonarena. Saria jasotzeko hementxe dugu Juan Antonio Bayona eta Teresa Moneo.
Netflixen izenean eta filmaren taldearen izenean eskerrik asko zinemaldiari eta batez ere publikoari sari hau eman digulako, hain sari ederra eta hain unkegarria. Gabon guztioi, mila esker Donostiako publikoari. Niretzat atxikina handia da sari hau jasotzea publikoaren aldetik, lehen aldia da. Eta gainera Donostiako publikoa oso berezia da, 3. aldia da film batekin etorri naizela, eta egia esan harrera ezin hobea izan da, beraz eskerrik asko. Egia esan sari honek badu bere zuzkidura ekonomikoa, eta bai ekoizleak eta bai Netflixek erabaki dugu zuzkidura ekonomiko hori fundazio ongile bati ematea. Hau da, la biblioteca Nuestros Hijos liburutegia, durela 50 urte sortu zen Andeseko istripuaren ondoren, bere semeak galdu zituzten amek sortu zuten, eta fundazio honek aurrak hurbiltzen ditu, aukera gutxien dituzten aurrak hurbiltzen ditu irakurketara eta kulturara, beraz dirua haientzat izango da. Eta amaitzeko film hau posible izan da jende askoren aleginari esker, mundu osoan barreiatuta daudenak. Beraz, ekoizleak Belen eta Sandra Madrilen daudenak, Espainia osoan sakabanduta dagoen taldea, baina baita ere Argentinatik ikusten gaituen eta Uruguaitik ikusten gaituzten pertsona guztiak bizirik iraun zutenak, eta gure mutxatxadari ere La Sociedad de la Nieve edo Elurraren sozietateko partaidei sari hau beraientza da. Fiorella Moretti Zabaltegi eta Bakalera sariaren epaimahaiburuak emango du saria. Baliabideen, euskarrien eta begiradeen erabateko askatasun sortzailetik aitortzen ditu oraingo eta etorkizuneko bideak eta hizkuntzak irekitzen dituzten obrak. Zinemak historiara itzultzea, oroimenean gelditzea eta geure burua epaitzea ahalbidetzen duelako. Zabaltegi eta Bakalera sariko epaimahaiak erabaki du aipamen berezia ematea Ulises de la Ordenen epaiketa The Trial lanari. Mundua ikuspegi humanista eta itxaropentsuarekin irudikatzen duen filma delako. Zinemaren aukerei buruz askatasunez hausnartzen duelako, izan ere, keinu zinematografiko horren bidez, filmak bere aurrean dagoen puntu batera garamatza. Film honetan gazteriak etorkizuna erakusten digu. Distantziak, hizkuntza eta kultura desberdintasunak gainditzen dituzten harreman sareak eraikiz eta aurrez ezarritako mugen aurka altxatu. Zabaltegi eta Bakalera sariko epaimahaiak Zabaltegi eta Bakalera saria ematen dio beraz Eduardo Williamsen El Auge Humano 3 The Human Search 3 lanari. Gabon, eskerrik asko, oso pozik gaude, ni naiz filmaren ekoizlea, bera ere ekoizlea, Tedi bidaiatzen ari da filmarekin, egiten sustatzen ari da filma, eta erakusten ikusi ez duten erakusten, sari hau eskeinen nahi diet bereziki, zuzendari, ekoizle, antzezle, gidoilari guztiei, Donostia zinemaldian parte hartu duten guztiei, 25 gora,
Denok dakizue ze zaila eta gogorra den film bat egitea, eta ze garrantzitsua den Donostia Zinemaldia bezalako zinemaldi batean aurkeztea. Eta beraz, ikusgarritasuna emanez, kulturari eta gure herrian dugun arazoari. Proposamen neoliberal eta fascista bat baitugu zelatan etorkizunean gure herrian, beraz bereziki eskaini nahi diet, ona etorri diren argentinar guztien bere filmagatik eta gorputza jarri dietelako, eta ikusgaitasuna ematen dietelako kulturaren arazoari Argentinan. Eskerrik asko. Bueno, nik ere gure ekoizleak aipatu nahi nituzke, bai Portugalen, Brasilen, oso urdurinago barkatu. Bai, eskerrik asko Portugalgo, Brasilgo, Sri Lankako, Txinako, Taiwango, eta ekoizlei, Revolver, Radiance, bueno, uste dut horiek direla denak, eta beste hainbati ere. Eskerrik asko denoi filma zoragarria da, eta ez huts egin eskerrik asko zinemaldiari guartzeagatik oso ederra izan da, eta epaimaiari ere aitortza honengatik. Horizontes Latinos saria. Bere begirada eta zentuekin gure kulturetan ezinbestekoak diren errealitate eta hotsak aurkitzen laguntzen duen film iberoamerikar honenari. Saria, David Hart epaimaiburuak emango du. Buenas noches. Gabon. Bueno, con mis compañeras de este jurado, nire epaimaikidekin batera, Horizontes Latinosen, lehenik eta behin, azpimarratu nahi dugu aukera honen kalitatea, eta baita ere zuzendari guztiek duten begirada. Jakin baitute zaintza eta zirkula afektiboak gailentzen, bizitzak aurrean dauden mehatxuen aurrean. Hau batez, eman nahi diogu saria fabula dokumental bati eguneroko bizitza azpimarratzen duena, eta beti erretratu bat eginez ama eta alabaren artean, eta baita ere basoan duten indarra erakutsiz. Martin Benchimolen gaztelua da sariduna. Wow. Bueno, esto es hermoso. Bueno, hau ederra da, benetan. Muchas gracias. Eskerrik asko, zinemaliari gu gonbidatzeagatik, benetan. Fue un estreno maravilloso. Estreinaldi zoragarria izan da. Eta talde osoa ginen hemen, ekoizpen talde osoa protagonistekin batera. Zain geunden honen, zain geunden aspalditik lehenik eta behin txalo erraldoi bat protagonistentzat, ientzat beraiek baitira film honen muina eta bihotza. Eta lehengo egunean estreinaldian kontratu ginen hori dela zinema, begiratzea, elkar aurkitzea, eta bestearen azalean jartzea. Baita ere beste pertsona batek sentitzen duena sentitzea, eta zinemaren magia hori ospatzen jarraitu behar dugu, ematen du berez hor dagoela, baina ez desente borrokatu behar da lortzeko. Eskerrak, eskerrik asko ekoizlei, Maira Botero, besteak beste, ni zorioneko naiz benetan ekoizle talde zoragarria izan dudalako, bikaina. Hemen Niko Miranda ere gurekin, argazkide zuzendaria, eta Fernando Lorenzale ere bai, eta eskerrik asko talde osoari, Kastilloko taldeari horrela deitzen diegu. Eta
Behar bada pertsona gutxi dira, baina bihotz erraldoia dutenak, baita ere muntaiaz arduratu diren guztiei, oso garrantzitsua baita film baten egitura, sormen handia. Eskene bait diote Ireneko bitxi batez ere eskerra kolaboratu bai duelako proiektuan, baina berak gidatu gaituelako bidean. Baita ere beste hainbati hasieratik lagundu didatene, Guadalupe Ocampo, besteak beste, Idoian kolaboratu duena, baina babes handia, laguntza handia izan baita film hau egiteko. Barkatu baina jende askori emain nahi nieke eskerrak. Eta baita ere Jerok esan duenarekin batekinez, ospatu nahi dut Argentinako film anitzak etorri direlako honea, eta benetan zoragarria da ikustea gure testu inguru honetan mehatxuan, neofasismoaren mehatxupean dagoen kulturak ikustea hemen dagoela, eta hemen zabaldu dezakegula gure kultura. Beraz, garaiz gaude horri guztiari aurre egiteko, beraz dena emango dugu hori gerta dadin. Beraz, eutxi Argentina. Amaituko dut, bai. Eta eskerrak eman nahi dizkiot bereziki nire familiari proiektu honetan ikaragarri lagundu didalako. Eta hitza emango diot Gemari orain. Bai, nik ere luzerako daukat. Eskerrak epaimahaiari, dokumental azpimarratu duelako. Ez dut esan nahi txikia denez, ez dut txikitu nahi egia esan. Baina dokumentalak egiten ditugunak, beti pixka bat zailtxoago daukagulana, beraz eskerrik asko epaimahaiari, gure filma gailendu duelako beste hainbeste filmen artean. Zorionak nire lankidei, film hau Martinek esan duen bezala, beste bi ekoizlekin batera egin dugu. Eta beraz eskerrak eman nahi dizkiet baita ere gure seme-alabei, Miari, Ninari, Nikori eta Santiagori eta gure 3 senarrei. Neurri handi batean beraiei esker egin izan dugulako Donostia Zinemaldiari ere mila esker joan den urtean bere sariarekin lagundu zigun filma bukatzen, eta baita ere gure Espainiako ekoizleei eta tartean dauden enpresa guztiei. Bai, banoa. Bai, Frantziako gure ekoizlei ere bai. Eskerrak ematen dizkiegu Juli eta taldeko guztiei eskerrak benetan. Film hau film honek erakusten du zinema argentinarrak zer egin dezakeen une hain zail hauetan. Gure arteak eta gure artistak tratu txarra jasotzen bat ditugu, iraindu egiten gaituzte Argentinan ultra eskuin fascista batek, ikaragarri batek. Beraz, defenditu egin behar dugu guk egiten dugun lana, artiston lana. Guk gure ogibidea besterik ez du egiten, eta dedikazio osoz gainera, eta maitasun osoz egiten dugu. Eskerrak Linkari babestu gaituelako gure zinema institutuari Argentinan, eta eskerrak ere aitari. Aurten zendu baita. Eta oso pozik egongo litzateke hemen balego. Eskerrik asko. Emily Morgan, presidenta del jurado de New Directors, procede a anunciar... Emily Morgan, New Directors, epaimaiko presidentak, esango digu orain nor jasoko duen zuzendari berrientzako sari hau. Ikuspegi soziopolitiko berezi eta egokia izateagatik eta adiskidetasun zintzo eta hunkigarriaren inguruan irismen unibertsala duen tokiko istorio zirraragarri batean murgiltzeagatik. Kutxabank New Directors sariaren epaimahaiak Kutxabank New Directors sarian Diva Saren Bahadur de Bravery ematea erabaki du.
ezin izan du etorri, baina bidaliko diogu. Eskerrik asko, Emili. Zinema gustatzen zaigunoi, gurekin bat egiten duten irratsaioak eta gure familiaren parte diren profesionalak ere saritu nahi dugu. Aurten ere, 25 urte betetzen ditu zinemazaleok gustuko dugun irratsaio horietako batek. De pelikula du izena, Yolanda Floresek idatzen duen Radio Nazionaleko saioa, eta ez genuen urte urren hori ahaztu nahi, zinemaldi honetan zuekin guztiekin, Yolanda Flores. Eskerrik asko, lagunak, adiskideak, lankideak, eta eskerrik asko ere zuei guztioi, ia arpegia ikusten dizuet guztioi gaur hemen, Gabon, soinu banda bat jarri beharko banu une honetan, nire sentimenduen, nire bihotzaren tapadak izango lirateke ze horrela orain momentu honetan, emozioz beterik baitaukat, hau da, jaso egiten dute emozio hori guztia areto honetan zauden guztion aldetik. Lehenik eta behin eskerrik asko, Jose Luis Rebordinosi, zinemaldi honetako arimari maite dut ikaragarri gizon hori, eta adiskide bihurtu da azken urteetan. Beti etorri baita, elkarrezketa guztietara eskatu dio danean. Eta baita ere bereziki, keinu berezi bat, nire kor hori egin nahi diot, eta baita ere bere talde osoari lagundu egiten baitigute informazioa, bazter guztietara helarazten. Hemen pixka bat arraro sentitzen naiz, ezagutzen nauzuenok badakizue zintzo izango naiz. Hemen irrati saio zoragarri bat egin ezaken, zenbat antzezle zuzendari dauden gaur hemen hori egin ezaken, baina egia esan ez dokat grabagailurik eskuan, ez mikrofonorik eskuan. Beraz, eskerrak emanez eta prentsaretuan dauden irekidei esanez gauean oso gau berezi bat izango dutela. Ze eskerrik asko, bai. Saioak talde baten laguntzarekin egiten da, eta 25 urte hauetan izan dudana oso anitza izan da eraskotakoa, gogoratzen ditu nire lankide guztiak nirekin hasi zirenak, eta bidean nire bidaide izan ditudanak, eta bereziki Radio Televisión Espainolari eskertu nahi dio, eta apustu egiten baitu irratiaren alde kasu honetan, Radio Nacional de España irrati publikoa, kulturaren alde apustu egiten baitu, kulturaz bai behar dugu, kultura zinematografikoaz, eta oso komplikatua da gaur egun, eta nik uste dut kulturarik gabeko herrialde bat, eta kulturarik gabeko herrialde bat ez garela ezer. Hori hemen ikusten ari gara, beraz, eskerrik asko 25 urte hauengatik, eta espero dut gehiago ere izango direla. Ez dakit besterik zer esan. Eskerrik asko, eta zuen zain engongo naizela beti. Eta izan dezazuela filmetako bizimodua beti esaten diet nire entzulei.
Todo esto está muy bien, Loreto, pero... Hori dena oso ondo dago Loreto, baina sail ofizialeko film gehienak ikusi ditugunez, horren goiz beki garenez, filmak ikusteko atal ofiziala ikusi dugu, gero beste hainbat sail, baina hobe dugu eskatzea lapurtzea baino. Agian egon barko luke sari berezi bat, aurkez bentzatez, edo gure izena duena, hau da guk erabakiko genukeen sari bat. Ebareto, saria, o Lorete Award. ¿Te parece? Zer iruditzen Ebareto Award. Qué bien haces, tú sí que sabes quitarme las tonterías de la cabeza. Bai, dakizura niri txorakeriak burutik entzen. Sarraitezela Donostia Zinemaldiaren 71. edizioko sail ofizialeko epaimaikideak. Robert Lantos. Luigi Lacombe. Vicky Luengo. Sam Bing. Cristian Petzos. Cristina Gallego. Eta Claire Denise epaimaiburua. ¿Qué tal? Qué difícil labor, Zer modu, ze lantzaila zuena, bai. Gidoi onenaren sariarekin hasiko gara. Askotan, gugan A alguien se le caen los flecos. Norbaiti flekoak erori zaizkio. No te lo vamos a tener en cuenta. Bueno, ez dizugu kontuan hartuko. Gidoi onenaren sariarekin hasiko gara. Askotan gugan ernatu eta azten den gidoia izanik, errealitatearen ikuspegia aldatzen digun pelikula bihurtzeraino. Gidoi onenaren saria emateko gurekin dugu Robert Lantos ekoizlea. Gabon. Gidoi onenaren saria, Juanentza da Maria Altxe eta Benjamin Naiztatena. Saria jasoko dute Maria Altxek eta Benjamin Naiztatek. Mil esker. Buenas noches a todos. Gabon Estamos denoi muy emocionados de recibir oso este premio. onkituta gaude, sari hau jasotzeagatik, Bárbara Barbara Francisco Mendibilekin eta beste hainbatekin partekatu nahi dugu gure ekoizleekin, beraiek gabe bideia hau eta idazketa hau ez zen posible izango. Mil esker hain talde humanoa sortzeagatik gurekin batera, film hau egiteagatik, eta baita ere ekoizlekide guztiei eta filmeko kide guztiei, muntaian egon direnak argazkilaritzan eta artean ere bai eta parte hartu duten pertsonei eta baita ere zineman lan egiten duten guztioi. Eskerrik asko gure familiari eta gure adiskidei lagundu egin digutelako seme-alaba txikiekin filmatzen. Gabon baita ere Mariarekin batera Donostiako hiriari eskerrak eta baita ere bere zinemaldiari. Uste dugu beste inon ez digutela horren besteko maitasunik ematen, beraz bihar goizeko 6:40 alde egin behar dugu zoritxarrez, aurrek eskolara joan behar baitute astelenean eta nahi diegu film hau eskaini berezia delako irakasle guztiei, idazten eta pentsatzen erakatsi ziguten guztiei, Argentinako hezkuntza publikoa osatzen duten guztiei. Argazkilaritza onenaren saria guk bestei begiratzeko eta bestei guri begiratzen usteko modu aurkitzeagatik, film baten koloreak, testurak, argiak eta ilunpeak emateko atazazailagatik. Argazkilaritza onenaren saria emateko, Brigitte Lacombe argazkilaria baino norro berik. Gabon, epaimaiaren saria argazki onenari Nadine Carlsen entzada Kalak filmean. Isabela Eklofek jasoko du saria.
Nadine ezin du gaur hemen egon. Gauza batzuk dituelako egiteko, baina hitzaldi luzetxo bat eman dit, baina oantxirakurko dizuet epaimaikideak oso ore handia da niretzat, argazkilaritza saria jasotzeak Kalak filmagatik. Film hau bereziki maite dut eta aspaldidan nik nuen gogoan proiektu honetan parte hartzera gonbidatu nindutenetik. Ni eta Isabela zinema eskolan ezagutu genuen elkar. Eta kolaboratze joan gara Kalakek norabide berri bat erakutsi digu. Historioa guretzat bideratu egin dugu modu intimoago batean eta ausardia behar da Kalak bezalako film bat egiteko, hain gai kompleksuan murgiltzeko eta Groenlandiara joateko negu gorrian eta 16 milimetrotan filmatzeko. Eskerrik asko Isabela eta ekoizleari Mariari posible egin dutelako filma. Eta baita ere Eskandinaviako eta Groenlandiako taldeko kide guztiei gogoran egin dutelako proiektu hau horrera ateratzeko itxaropentsu naiz horregatik. Mila esker gure saria, gure lana barkatu, aitortzeagatik. Taldeko interpretazio onenaren saria. Hasiera batean ikusgarritasun handirik ematen ez dizun leku bat, baina norbaitek hor ikusten zaituenean, hor ikusten zaituztenean. Ikusten zaituztenean eta saretzen zaituztenean eta aitorpen hori Biki Luengo aktorearen eskutik jasotzen duzunean. Gabon, buenas noches. Gabon. La Concha de Plata, la mejor... Zilarrezko saria errepartoko antzezpen onenarentzat, Hobik Keutskeriarentzat da, Un amor filmagatik. Saria jasoko du Hobik Keutskerianek. Zorionak. Muchas gracias, buenas noches. Eskerrik asko, Gabon. Llevo toda la gala preguntando... Gala osoa. Ari naiz pentsatzen, baina hemen maskorrak ematen dituzte, bai ala ez? Es esto, ¿no? Bai, hau da maskorra, ez? Bai. Seguro. Bai, seguru hau dela, bale. Es esto, Débora. Bai, hau da, Débora. Que me lo dé Biki Luengo, que es mi hermana. Biki Luengo kemateak nire arrebak eta pizti hautsa antzezere gisa, Soy fan absoluto de los dos chavales que han salido con el traductor. Itzultzailearekin atera diren bi mutikoien zale amorratu bihurtu naiz. Creo que nos deberíamos contagiar todos Uste du denok bi mutikoien purutasun hartu barko lukela. Itzultzailearekin benetan harritalur gelditu naiz. Hizkuntza askotan hasi dira hitz egiten eta besteak jotake itzuli die. Eta gainera flipatu egin dut, ez dakit, ni nahiko pixkat deseroso nago, ze jendea dana zuzen ateratzen zen. Eta gero onantz etorri dira. Eta ni horre xeritan nengoen Deborarekin eta ez diote zer esan, baina ara, zergatik. Ulertzen didazu ez da? Gainera inbidia eman dit, euskera ez hitz egitea. Gaur? Euskeraz ez hitz egitea. Bueno, Marisa Fernández Armenterozek deitu dit ordu batak aldera eta telefonoa eskegi dudanean, garratxo bat atera zait. Hemen eta pentsatu dut, kenduko dut, ez dut kenduko, badakizu zer ari naizen esaten. Eta, bakendu ingo dut, pentsatu dut. Eta holaxe nago hemen, bida, ematen du hemen sudurpuntan autonomia erkidego bat dudala. Baina, ni argentinarren antzera. Jarraituko dut hemen tartetxo batez. Behar bada ez dut berriro beste maskorrek irabaziko, beraz aprobetxatu egingo dut, eta ez nazazu hemen dibidali, ez aprobetxatu gelitu. Nik ez dakit zinema zer den.
edo beto esan da uste du zinema oso gauza partikularra dela, norberarena, bakoitzak bere ikuspegi pertsonala duena zinemaren inguruan, baina nik badakit zer den talde bat, hori badakit. Eta hemen eman didaten urrezko maskor honekin benetan ohore handia da hemen Donostia Zinemaldian jasotzea, hor dago sartuta Unamorreko talde osoa, kastin osoa. Hau da, sail guztiak, pertsona guztiak daude maskor honetan sartuta. Eleberria idatzi zen unetik, jakin gabe Isabel Koixetek egundoko film hau egingo zuela. Pertsona horiek guztiak burrezko maskor honetan daude nire eman didatena, talderik gabe ez bait lego sari hau. Eta talde osoak behar du entrenatzaile zati bat ari begiratzeko, ari galderak egiteko, eta harengan aterpea bilatzeko, beraz entrenatzaile hori Isabel Koixet da. Hau da, egin daitezke jardunaldiak planoan dirudiena baina motzago, eta egin daiteke filmaketa lasaitasun osoz. Eta set batean gozatu daiteke. Isabel Koixet, badakit hortik zaudela, badakit ikusiko nauzula. Bueno, ez dutuen esango ze zoragarria zeren zuzendari gisa, baina uste dut ausardia handia duen emakumea duela eta indar handia duzula nahi nuke hori niretzat krak bat zara Isabel Koixet, krak erabatekoa. Eta nire eskerron guztia duzu, nire errespetu osoa duzu, nire miresmen osoa badakizu asko maite zaitu dela. Eta bukatuko dut, jada, ama badakita noizbait ikusuko duzula, hemen nago gaur hemen zuri esker, asko maite zaitut, ama, eta zarra badakit hor goitik ikusten nauzula, zuretzat. Interpretazio nagusi honenaren saria. A la mejor simulación cargada de verdades propias y ajenas. Egiez karratutako simulazio honenari. Aktoreak hainbeste dakienez, interpretazio nagusi honenaren saria emango du. Kaixo denoi. Zilarrezko maskorra antzezpen nagusi honenarentzat, ex aequo doa. Juan filmeko Marcelo Subiotorentzat, eta Great Absence-eko Tatsuya Fujirentzat. Zilarrezko maskorra jasoko dute Maria Altxek eta Tatsuya Fujik. Atzo proiektatu genuen gure filma, estrenatu genuen, eta argiak piztu zirenean, benetan harritu ninduen ikusi nuen irudia zinema aretoan. 心にしみるとても長いスタンディングオベーションでした。そして私たちがこの劇場から退出するために長い廊下を歩いていきますと、また両側に
サンセバスチャンの観客の皆さんが温かい拍手とたくさんの優しい眼差し、たくさんの美しい笑顔をくださいました。Argiak piztu zirenean, impresionatu egin ninduen ikusi nuen irudiak, mundu guztia zutik zegoen, txaloka, eta gero pasillotan barrena nindoala, Donostiako publikoak ere txalotu egin gintuzten. Eskerrik asko zinemari. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gehien gustatzen zaidan hitza eskerrik asko da. Mo そんなに遠くない将来、日本の代表的な映画の監督になる近浦監督。Etorkizun hurbil batean Txikaura zuzendaria, zinema japoniarraren ordezkaria izango da. Eskerrik asko. Producer Horike Miho san. Produktora Horike Miho. Baita ere ekoizleari eskerrik asko. ここにはいませんが、チーフディレクターで、チーフアシスタントディレクターで、脚本を一緒に、監督と一緒に作った熊野さん。Baita ere zuzendari laguntzaileari, Kumanori, eta baita ere Txikaura zuzendariarekin batera, eskerrik asko. 私と同じ年代のローカメラマン、山崎さん。Eta argazkilariak nire adin beretsua duena, ari ere eskerrik asko. それからこの映画の中で素晴らしいパフォーマンスを見せてくれた俳優たちすべての名前を言わせてもらいます。森山未来、牧陽子、原秀子、菅野美鈴、三浦さん。Eta antzesle guztiei ere eta izendatzen ditu aktore guztiak, antzesle guztiak. Eskerrik asko. 最後にこの映画の主催者あるいは関係者の方と素晴らしい観客の皆さんに Eta Donostia zinemaldiko jende guztiari eta publikoari. Arigato, eskerrik asko. Saria jaso dut Marcelo Zubiotorentzat, gustatuko litzaioke hemen egotea, baina ezin du lanean ari baita. 3 gauza ditut esateko, lehenik eta behin eskerrik asko Donostia zinemaldiari, nire lana oratzeagatik, sari honekin, eskerrik asko publikoari, gure filma hain jarrera maitagarriarekin hartzeagatik betiko gordeko dut nire bihotzean. Bigarrenez esan nahi dut Maria Altxeibo eta Benjamin Naista gidoia eman zidatenean, ponen gidoia esan zidatenean pertsonaia egiteko pentsatu zutela
poz handia sentitu nuen, beraz, egun horretan bertan, hasi eta buka irakurri nuen, eta amaierara iristean, benetan unkituta sentitu nintzen. Hurrengo egunean berriro irakurri nuen, eta bikoiztu egin zen ere unkidura, eta irakurtzen nuen bakoitzean horrela zen, konturatu nintzen, opari eder baten aurrean nengoela, noizean behin antzezleek arkitzen duguna, ahalegin eta maitasun handiarekin hasi nintzen, bazterkiton honen munduan murgiltzen. Intzerkadatxe jobiarrak dituena, Marcelo Pena, antzezle baten gorputzean sartzen da, baina lehen da bizigidoilarien buruan egon zen, eta baita ere txegu eta kola artisautza lanean zuzendariak aurrera eramana, eta baita ere eszena bakoitzeko kidekin izan dudan loturetan, baita ere look berezi horretan, Mariana Zeropiazi antzietan, eta baita ere argiztapen berezian, materialtasun komplexu hori posible egin dutenak, baita ere ekoizleak horregatik, horre guztiak miresten hau zinematik bere indar kolektiboa. Eskerrik asko. Onenaren saria, hainbat disiplina modu ulerkorrean bateratzeko arte horri, osotasun gisa uler daitezen. Entrega el premio. Saria emango du Cristian Petzol zuzendariak. Sorry, no español, just English. Barkatu ez dut erderaz gazteren hitz egiten bakarrik ingelesez. Eta zuzendaritza onenaren saria, zilarrazko maskorratzu Winpengentzat da, Pingen Wangentzat, Chu Jing, A Journey in Spring, filmagatik. She told me she will be the first. Berak esan dil, lehena bera izango zela, kaixo, denoi, Wang Pingwan dut izena, eta Taiwanetik nator. 我想特别谢谢这部片的演员喜祥、杨贵妹、蓝伟华、张书伟、陈嘉穗、高杰、蔡爸，还有所有参与演出的演员。 Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet antzezle guztien, Xixan, Yuan Kuei-mei, Lan Wei-huai, Cham Shui, eta Chan Chai Sui, eta Chai jaunari eta gainerako antzezlei. 我要谢谢工作伙伴子慧，我们在这部片的拍摄过程很不容易，很开心可以在。 很开心可以在过程中一起创作跟一起成长。 Eskerrak eman nahi dizkiot nire lankideari, filmaren bigarren zuzendariari, Hantzu Weiri, berari esker, emandako denbora guztiagatik eta elkarrekin hasi garelako biak. Oso unkituta dago. 这部片是。 Gracias. Eskerrik asko. 这部片是为了热爱电影的观众拍的，是一部为电影院打造的电影。我们非常开心可以在 San Sebastián 这座非常热爱电影的城市跟观众分享这部片，然后我们想邀请大家来电影院看这部电影。 Film hau egina dago zinema maite duten pertsona guztiontzat. Eskerrik asko denoi gure filma ikusteagatik gonbidatzen zaituztegu pantalla handian ikustera. 然后我想要把这个奖献给我的家人和台湾，谢谢他们孕育我，还有滋养我。 Sari hau eskini nahi dio nire familiari eta Taiwani. Mila esker, ni
hazten laguntzagatik, eskerrik asko. Buenas noches. Gabon, Es un honor ore estar en el bada Festival de Cine Donostia zinemaldian egotea presentar nuestro gure filma largometraje aurkezteko de Taiwán. Taiwanetik etorri gara. Titulado Un viaje en primavera. Bidaia bat udaberrian du izena, ni nahi zuzendarietako bat. Ontzijue dut izena. 台湾跟西班牙都是孕育我创作的土地，我很感谢。 Taiwan eta Espainian sortu da film hau eta eskerrak ematen ditut horregatik. 这个影展为我们的第一部片开启了电影旅程的大门。 Eta eskerrik asko ere zinemaldiari ateak irekitzeagatik gure opera prima honi. 这部作品集合了许多人的意志跟努力。 Film honetan jende askoren lana dago. Filmak islatu egiten du leku bat munduan. 做一个雕塑，最后在戏院里用光跟影与人们分享一段时间。 Batzuetan, filmaketa prozesuan, nire burua ikusten nuen eskultore gisa, eta azkenean munduarekin partekatzen duzuna argiak eta ilunak dira. 为这个电影贡献的人，编剧于义勋。 Eskerrik asko kolaboratu duten guztioi, Gidoilaria, Uixin, kamerak, Yosuke Kato eta Zu Uichen. 声音设计跟混音彭叶生， Soinua eta nasketa Yannick Daubi, 配乐跟钢琴演奏我的哥哥彭炫挺， musika eta pianoa nire anaia Wang Xianqing, 还有这部片的另外一个导演王品文，谢谢你。 eta beste zuzendaria Wang Qingwang. 这部片献给热爱电影的观众跟无数为所爱跟生活奋斗的人。 Film hau eskaintzen diegu zinema maite duten pertsona guztiei eta borroka maite duten guztiei. 你们包容我的任性，支持我作为一个艺术家，我想把这个奖项献给你们，谢谢。 Eskerrik asko ere nire familiari, nire lagunei, nire izateko modua aguantatu dutelako eta lagundu dietelako nire ibilbidean. Eskerrik asko. 然后我要跟王品文一个人轮流拿这个奖项回家1个礼拜，就是大家轮流一人1个礼拜。 Esaten du saria eukiko dutela astebetez baten etxean eta beste astebetez bestearen etxean. Eskerrik asko. Txandaka izango dutela. Epaimahaiaren sari berezia. Saria emango du Cristina Gallego ekoizle, zuzendari eta idazleak. Erabat ezagutzen ez genuen mundu batean sartzen gaituelako. Interpretazio harrigarri eta empatikoekin. Eta benetako arte zinematografiko baten bidez, ezkutatutako herrialdea gatazkak eta edertasuna erakusteko duen moduagatik. Epaimahaiaren sari berezia kalakentzat da, Isabela Eklofena. Saria jasuko du Maria Müller-Kielgardek. Kontxo, benetan abailduta sentitzen naiz, unkituta nago sari honek asko esan nahi du niretzat eta guretzat lehenik eta behin zorionak eman nahi diet epaimaikidei eskerrak eman nahi dizkiet. Ore ikaragarri handia da, eskerrik asko ere beren hitz atsegin horiengatik eta baita ere aukeraz baliatu nahi nuke eskerrak emateko.
gure talde osoari sinestezina baita, oso ausarta gure laguntzaile guztiei eta finantzatu gaituztenei film bat egitea beti da talde lana eta hori aplikatu egiten zaio bereziki film honi. Beraz, 6 herrialdeen arteko koprodukzioa izan da, Groenlandian filmatu genuen oso leku urrunetan eta gainera 16 milimetrotan. Eta hori lortzeko, guztia lortzeko gure taldeak ahalegin bere bizikoa egin behar izan zuen. Sari hau Kalakeko talde osoarentzat da. Eta amaitzeko baitere nahi nizkioke eskerrak eman Isabelari, zuzendariari. Mila esker hain egiatia izateagatik, zure ahotsa benetakoa izateagatik, iraunkorra izateagatik, estereotipoei aurre egiteko orduan eta aurre iritziei aurre egiteko orduan denok baititugu. Uste dut hori dela etorkizuneko zinemagileek egin behar dutena hain mundu polarizatu honetan. Eskerrik asko berriz ere, aitortza honengatik eskerrik asko. Film honenaren urrezko maskorra emateko epaimai ofizialeko epaimai burua dugu. Eta eskerrak eman nahi dizkiogu egindako lanagatik eta erakutsi digun sentsibilitate eta dedikazioarengatik. Entrega la Concha de Oro a la mejor película. Epaimai ofizialak film honenaren urrezko maskorra emateko hemen dugu Claire Denis. Buenas noches. Gabón. El jurado junto Epaimaia se alegra elkartuta otorgar la Concha de Oro urrezko maskorra eman nahi dio Okorno filmari, Jaione Kanbordarena. Urrezko maskorra jasoko dute Jaione Kanborda, Maria Zamora eta Andrea Vázquezek. Gracias. Eskerrik asko. Bueno, me lo he escrito. Bueno, idatzi egin dut urduri xamar nengoelako. Gabon, guztioi, mila esker, bona nit e boas noites. Gabon, Este es un momento muy emocionante. hau oso momentu unkigarria da nire talde osoarekin partekatu nahi dudana, kide guztiekin eta batez ere nire ekoizpen kideekin Andrea Vázquez eta Maria Zamora. Detrás de cada película Film hay bakoitzaren mucho esfuerzo, atzean ahalegin eta lan handia dago, erabaki asko hartu behar dira, posizionatu egin behar dugu, erabakiak hartu eta egia esan oso laguntza handia izan dut. Zinemaldiari mila esker gonbidatzeagatik, baita ere proiektu honetan konfiantza osoa jarri duten erakunde guztiei, ez da erraza egile proiektu bat finantzatzea niretzat atsegin handia da sari hau hemen jasotzea azten ikusi ninduen hiri honetan. Eta hainbeste maite dudan pertsona askorekin, nire familiarekin, Pablorekin ere, nire seme-alabak, gure seme-alabak zaindu zituena, ni filmatzera joan behar nuena, eta hilabete gutxi bakarrik zituztenak, arigato. Eta bereziki pozik nago, epaimai honek eman didalako. Miresten baitut eta erreferenteak direlako niretzat. Eta ze garrantzitsuak diren erreferenteak, hau da bidea ireki duten guztiak, nolabait Lambronetan lagundu digutenak eta argia egin digutenak,
Eta erakutsi egiten digutenak beti pixka bat gehiago egiten. Egun hauetan, toki askotako zinema ikusi dugu, genero askotakoa, hizkuntza ugaritan, sentiberatasun askotakoak eta mundua ikusteko ikuspegi desberdinekin, eta Babel dorre baten antzera begiratu ahal izan dugu. Eta horrela mundua ikusi dugu, ikuspegi anitzetatik aniztasunak aberastu egiten baitu etengabe eta askeago egiten gaitu. Gustatuko litzaidake sari hau partekatzea zinemagile guztiekin erreferenteak izango direnak hurrengoentzat. Eskerrik asko. Eta orain agur esango diogu zinemaldiko epaimahaiari. Eskerrik asko. Egun zoragarriak izan dira, zinemaz, topaketaz eta adiskideatasunez beteriko egunak. Eskerrak eman nahi dizkio zinemaldiari emandako maitasunagatik eta erakutsitako talentuagatik, baita epaimahaiari ere seguruenik ez baita errazta izan erabakiak hartzea. Agerian utzi du pantaiak istorioz eta begiradaz betetzeko gaitasun itzela duela. Eta hori bikaina da. Gu baino ez hobea, ez okerragoa izango ez den etorkizun bateko istorioak eta begiradak aldatzeko. Gaur gauean amaituko da zinemaldiaren 71. edizioa, baina bizitza oparoa eta zoriontsu hasiko da hemen, lehen ikusentzulekin topo egin duten film askoren aretoetan. Beraz, zinemaldia ixten dugu azken film batekin. Bizitza eta pentsamendua erretratatzen dituen film bat. Antzerkigile eta filosofoaren lana funtsezkoa izan zen gure egungo pentsamendurako. Egin dantzalenik eta pentsatu gero, hori da ordena naturala. Horra du izena urtengo zinemaldiari amaiera emateko jarriko dugun film ederronek. Dance First. The Nobel Prize for Literature is hereby awarded to Samuel Beckett. Katastrophe. You know this is going to be a journey through your shame. Isn't everything? Whose forgiveness do you need the most? We shall begin with Mother. Did you read my story? What a waste. I'm going to Paris and I hope never to return. Emile, with regret, you're in Suzanne. Hello, Sam. You might name your scars after her. I might name my joys as well. I will never be so happy again. Because I knew the life that was to come. Mr. Joyce, my name is Samuel Beckett. I wanted to make your acquaintance. The important thing is not what we write, but how we write. We must write dangerously, Beckett. Gestapo! Go! Even in that horrible place, they couldn't turn off the stars. Mr. Beckett? I'm Barbara Bray from the drama department. It was very nice to meet you. Don't be absurd. It has redefined modern literature. It is a masterpiece. There will always be a call for titillation. You used to tell me when you were going to her. Now you're just good. You must have a great impression of yourself that you could take the blame for 32 years and counting. You and I, Sam, we're not made for victory. We won't survive it. There was joy. For them, for you. You said, dance first, think later. You couldn't wait to get through the pleasure to the pain.
Nos acompaña parte del equipo Gurekin dugu filmeko taldearen zati bat. Dion Ushi, Sandrine Bonner, Aidan Guillem, Rona Gallagher, Brain Guts, Leonie Lochtin, Neil Forsyth, Tom Thorstrap y Michael Livingston. Un fuerte aplauso. Txalo bero bat guztientzat. Thanks a lot. Eskerrik asko, lehenik eta behin eskerrik asko zinemaldiari. Gure filma hautatu duterako edizio hau bukatzeko. Hemen taldeko kide asko gaude, ekoizleak, Tom Michael, Gabriel, Fion, Ioni, antzezleak, Sandrine, gidoilaria, Fosit, argazkilari zazklaria, eta baita ere muntaia zuzendaria ere gurekin dago jende asko behar izan dugu film hau egiteko. Eta uste dut saioa jadanik oso handia, oso luza izan dela, beraz pasagaitezen filma ikustera. Ez da zertan jakin ezer Samuel Becketти buruz filma gustora ikusteko. Baina espero dut filma hau ikusi ondoren gogoa izango duzuela bere lana irakurtzeko. Eskerrik asko etortzeagatik eta gozatu filmarekin. Gracias. Eskerrik asko. Que os perdéis la película. Filma ez duzu ikusiko bestela. Música, un aplauso por favor para Musika mesedez, txalo bat audience taldearentzat. Pues hasta aquí hemos llegado. Bueno, onaino iritsi gea, laztana. Bai, pena da, bukatu da zinemaldia. Etorriko da hurrengoa. Bai, eskerrik eman barzaizkio jende askori, gala honetarako lan egin duten hainbeste pertsona, eta baita ere aguantatzen gaituzten pertsona guztiei, baina baita ere eskerrik asko Donostiako udalari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Eusko Jaurlaritzari eta Europar Batasuneko Kontseiluaren lehendakaritza duen Espainiako Kultur Ministerioari. Guztiei eskerrik asko. Ez zegoen erreza ez. Ofizialari, Radio Televisión Espainolari eta gure media partner Movistar Plus taldeari. Baita Audi eta Kutxabank gure ohiko lankidei. Eta orain gaur gauean hemen bizitakoa zezer aztu dezakegun, egin dezagun zinema bat. Pixka bat. Familia argazki bat, sariak eman eta jaso dituzten guztiekin. Eta denok mesedez. Barkatu idaztu, zinemaldiaren espirituaren simbolo bat sekula berriz gertatuko ez egun eta betiko aldatuko gaituen une erabakigarri bat, eskerrik asko.